Arratsalde-on guztioi. Gaur burutuko dugu ezagutu zure hiriaren 2024-2025eko zikloaren azkeneko hitzaldia eta bisita gidatua izango dugu bihar. Gaurkoa azkeneko saio hau, harribitxi bat dugu. Nik Maximotaz berri izan nuen duela urtebete edo urte eta zertxo bait gehiago. Iñaki Sanzek bidalizian berak idatzi zuen artikulu bat, Jona Maximoren bihotzeko mapak izenekoa, eta ondoren Arma Plaza Fundazioan ere jaso genuen proposamen bat gaiaren inguruan sakontzeko hemen dagoen Xabier Isasiren aldetik. Eta, aztertzen hasi, eta oso interesgarria iruditu zitzaigun gai bat bihurtu zen sorpresa bat edo ezusteko bat esango nuke ez. Izan ere, Arma Plaza Fundaziotik joan ginen kide batzuk Euskadiko Artxibo Historikora, eta han erakutsi zizkiguten Maximo Sagarzazuren lanak. Maximo Sagarzazu 20. mendean jaiotako hondarribitarra da, 20. mende hasieran, zendu zen mendearen amaieran, 1989an, ez banago oker, eta 1925 inguruan bere ezagupenak jaso eta ondoren 60. hamarkadan egin zituen 18 marrazki erraldoiak, ikaragarriak, berak ezagutzen zuen Hondarribiri buruzkoak. Xehetasunak, beraiek esplikatuko dituzte, baina harritzeko modukoak. Eta ez bakarrik marrazkiak, baizik kuaderno batzuk ere idatzi zituen, bere eskuz idatziak, bai prosaz, zein olerki bitartez, eta zalantzari gabe, guk harridura sartu genuen informazio guzti hori iruditzen zitzaigun artxibategi batean eta Bilbon egon baina Hondarribira ekartzeko aukera esploratu beharra geneukala. Eta esploratzen hasi eta urtebeteko lanaren ostean, gaur hasten gara Hondarribian ezagutzen Maximo Sagarzazu nortzen eta Maximo Sagarzazuk egin zituen lanak zeintzuk ziren. Eta gustatuko litzaidake hau hasiera puntu bat besterik ez izatea. Izan ere, esan dudan bezala, informazio pila badago, sakontzeko lan nahikoa badago eta interesa piztea dugu helburu jardunaldi hauekin. Interesa datozen urteetan bai kuaderno horietan jasotako informazio guztia, non hondarribitarren bizipenak diren aditzera ematen direnak, eta baita ere 20. mendean zehar nola irudikatu ziteken gaur egun dron bitartez ikusten ditugun irudi horiek marrazkitan, eta marrazki horien xehetasun guztiak jasotzeko eta nolabait lan bilduma baten inguruan lan egiteko aukera dela iruditzen zaigu. Eta horretarako Arma Plaza Fundazioa eta baita Hondarribiko Udala eta Eusko Jaurlaritza ere prest azaldu gara gai honen inguruan sakontzeko. Eskerrak eman nahi ditut, alde batetik familiari, Iñakiri, Xabierri, gai honen inguruan nolabaiteko zertzelada batzuk helarazteagatik. Eskerrak baita ere Eusko Jaurlaritzako Kultura Sailari, izan ere, ateak nola zabaldu zizkiguten eta beraien prestutasuna Maximoren lanak Bilbotik Hondarribira ekartzeko prestutasun hori ere eskertzekoa da, eta beraien interesa ere nabaria da, izan ere, erakusketa irekia egongo den hilabete honetan erakutsi baitute baita ere, beraiek bertara etortzeko asmoa daukatela eta hemen erakusten ditugun lan hauek gertutik jarraitzekoa ere, beraz guretzat interesgarria dena, espero dut herriarentzat ere interesgarri izatea. Eta gaur hitzaldi honetan izango ditugu Lupe eta Iñaki. Lupe Altuna Sagarzazu Maximoren biloba da, biologian lizentziatua, irakaslea, eta familiaren ikuspegia da Maximoren bizipenak ezagutu zituztenak. Uste dut Maximoren besoetan egoten zineten eta berak idatzitako hori ahoz ere zuei transmititu zizuela.
eta bizipen horiek ezagutzea eta lan honen nondik norakoak berarekin bizi zuten horien ingurutik jasotzea uste dut interesgarria dela, eta Iñaki Sanz biologoa ere, gaur biologian lizentziatuak ditugu. Arantzadiko kidea ere bada eta ingurumenean eta natur kontuetan aditua dugu. Beraz, gaur ere beste bi hizlari bikain ditugu, erakutsiko dizkigutenak Hondarribidar baten, 20. mende ia osoan Hondarribian bizitu eta jaio bizitu eta zendu zen Hondarribidar baten bizipenak eta lanak. Mila esker zuei ere parte hartzeagatik ziklo honetan. Eta berai ematen diet hitza ondoren. Mila esker. Arratsaldeon eta eskerrik asko etortzeagatik. Ni ere eskerrak ematen hasiko naiz. Eta nik egin dutena da ibilbide bat, eskerrak emanez, orden kronologikoan, zeinek egin duen posible gaurko hitzaldi hau gertatzea eta erakusketa bera ere egotea. Ordan, hau nola hasi zen? Hau, ez atxonan prozesua binon. Gaur bukatu edo hasi egin den prozesu hau. Lehenbixi eskertu nahi diot Ramon Muñezeri, bai, familikoa da, eta bera izan zen gure mapa guziak digitalizatzeko ardura hartu zuena, eta opari bat egin zigun familiari, denak intzituen digitalizatu, eta banan-banan, denak ere eman. Eta horrela, familiak ja izan zituen mapa digitalizatu gondela urte batzuek. Gero, agertu zen Iñaki Sanzazkue, eta eskertu nahi dut bera ere bai, bere papera honetan, zertik, ezagunak dire, lagunak dire, eta gero bera kontatuko du nola, binon hor egontzen harreman batetatik, Iñakik idatzi zuen, guain dela 5 urte, 2008an, artikulu bat, Jaizkibeleko errotarriak ere buruz, eta aipatzen zuen gure atxona, eta izan zen oso artikulu polita eta familiari asko unkitu ziona, eta oso eskertuta gaude, ura idatzi zuelako eta gero gaudena albideratu dutelako. Argitaratu zenean artikulura, ez dakigu oso nola, nik ez dakit nola, iritsi zen Euskadiko artxibo historikoaren belarritara. Eta orduan harremanetan jarri ziren familiarekin. Jakintzuten zela zerbait eta etorri ziren itxera, Jemakin, eta egon ginen, atxona eta moran itxia zen itxian, eta erakutsi genien materiala, harrituak gelditu zirela, esaten zuten behintzat, eta eskaini ziguten komodato bat edo kontrato bat egitea, hartuko zituztela atxona indako material guztiak, kuadernoak eta mapak, ondo zainduko zituztela, zertik familiaren kezka hori zen guk ikusten genuen ondatzen nahi ziela, baina eta digitalizatzen hasi eginen, kuadernoak ere bai, gu Josunek intzituen pila bat, zera eskaneatuta bar, eta eskaini ziguten angordetzia. Eta beraiek ere hartuko zutela dena digitalizatzeko lana, eta web horrian ikusgai jarriko zituztela. Familiari oso ondo iruditu zitzaion, eta eskara bat egin genuen esan du, baina nahi dugu Hondarribian erakusketa bat antolatzea. Eta gure eskaera izan zen. Eskaera hura jaso zuten, luzatu zen, 2008an ari naiz. Eta gehi eskatu genen baitaren mapakin liburu bat ateratzeko. Hori, ez dakit, prologoa idatzita dago, gehiago ez dakigu. Eta, gero, halako batean, berriz insistitu genuen, eta hasi ziren muitzen, eta esan genien jarri harremanetan Hondarribiko udalakin. Hauteskunde garaia zen, zuek udalera sartu baino garaitan izan zen, eta zen zuten, pixka bat, guendikan udal aldaketa dago, dena bukatzean txengo dugu. Eta ordan udal berria sartu zenian, zuek, harremanetan jarri ziren zuekin. Egin zenuten bisita, mantzineten Bilbora, materiala ikustera, nunbait gustatu, eta erakusketarena gauzatzen hasi zen. Orduan, eskertu nahi diot baita ere udalari, egin duen lana, hontan, errekonozimendua egon da, guk behintza sentitzen dugu behingoz zerbait egon dela, eta baita ere, Euskadiko artxibo historikoari ere bai, asko lagundu zutelako hortan. Gero, erakusketaren montajea eta hortan Arantzadik parte hartu du, eta Arma Plaza Fundazioa. Eta orduan eskertu nahi diet baita ere, Arma Plaza Fundazioari eta Arantzadiri, erakusketa hontan lagundu dutelako. Eta hoxe, ordan repaso honekin, nahi nizuen aldi berean kontatu, gure abentura zein izan den. Eta guain, hitza emango diot Iñakiri. Arratsalde on denoi.
Lupek esan du nunbait gustatu, nik ez dut ulertzen mapa horiek ikusi eta ez gustatzea, ez dut ulertzen oraindik, orduan. Bueno, kontuan Ramon aipatu du, eta nik Ramon aipatu behar dut, hau gauza proiektu batzutan, proiektu interesgarrienak azten dira, holako nahi gabe gertatzen dian, ez da egit, kuriosiadekin, ez? Eta holako zerbait izan zen, ez? Ramon eta biok kafetxo bat hartzen ari ginen, bertxotara gindoa zen, ez da? Eta halako batean, Ramonek pixkat ezagutzen nau, eta orduan esan zuen, jo, Iñaki guk, nik uste alde egin ziola pixka bat. Iñaki guk etxean baditugu mapa batzuk. Eta kontatzen hasi, erakutsi mapa bat esan baina zer da. Orduan, nunbait gustatu zitzaidan, eta erotu egin nintzen, ez da posible, hauen nun daude, eta esan zen, armario batean gordeta. Eta horra hasi zen pixka, nire mina ateatzen, nola da posible mapa hauek armario batean gordeta egotea, ez? Bueno, hor, gero Ramoni esker, aipatu nionea begiratu zezaken, errotarri izenik bazegon mapa horietan, aipatu zidan baietz, horri esker errotarri proiektu hasi genuen, ze errotarri bat aurkitu genuen, eta mendira eraman genuen Ramon, eta pixka tira egin nion, nortzan Maximo Sagarzazu delako hoi. Eta tira eta bota zidan zerbait, eta orduan ezin aguantatu hortan erreportaje txiki bat idatzi nun, eta Ramoni bota nion esan ez, hemen erreportaje badago, nahi badezu zakarrontzira bota, edo nahi badezu publikatuko dugu. Eta orduan familiari eskerrak eman dizkiot, ze hor bai saiakera oso handia gontzala, mapa horiek armario horretatik ateratzeko, eta beraiei esker gaur erakusketa zoragarri badukagu, ikusiko duzu bihartik aurrera Arma plazako erakusketa gunean. Ikusiko duzuen merezi du eta juntzaitezte benetan. Orduan, nire aldetik eskerrik asko, eta eskerrik asko Aiona Maximori nik ez dut ezagutu Aiona Maximo. Eta Aiona Maximok lotu gaitu eta juntatu gaitu gaur denoi. Orduan, nik uste eta aurreneko gauza egin beharko duguna da, pixka bat ezagutu ez. Nortzan Maximo Sagarzazu Ugarte. Lupe, nortzan? Hortik hasi behar da, zertik bestela, eske zaila da ulertzia, zergatik egin zituen gauza hauek, zertik, badira ikusgarriak. Familiak oso garbi izan du beti ikusgarria dela. Barkatu, bai, nago dituta, normalean bezala. Hasiko gara. Jarri dugu Sagarzazu Ugarte, berak horrela jartzen zuelako, ez pentsa, ez dela gaur egungo gauza. Beti bi abizena jartzen zituen. Hau zen bere familia, hemen dire alabak, Atxona, Amona, nire ama, eta Osaba, zoritxarrez hiltzen da. Jaio zen Hondarbilan, 1912an, eta hiltzen 1989an, 87 urteken. Larramendinean jaio zen, berez familia tximistenetik heldu zen, baina nola familia handia zen eta bar, gero mutxu ziren, Larramendinean maizterrak ziren, eta gure Atxona zen 7. anaia, zen idea, eta bera Larramendinean jaio zen. Eskondu zen, gure amonakin, Ageda González Agirre, Endanekoa zena. Endane, bakigu denak Endanean non dagoen, ez? Hemen inorrek ez du esango dagoela biberotan, ez? Hemen ez? Bale, eta ez duzu Endanea esango ez dara. Bale, Endanekoa zen, 6 seme-alaba izan zituzten, alabazarrena txikitan hiltzen, orduan beste 5, hasi zituzten, eta Larramendinera eskondu ziren, baina gero joan ziren Amutera bizitza, total, bukatu zutela kostan, Atxonak bere itxia egin zuen, Udaberri izenekoa, eta handago gaindikan. Eta bizi dire familiakoak. Bai, orduan, sarrera bezala, testuingurua, bai, nahikoa, bai ez, beste detalle gehiago. Nik uste dut importantia dela baita jakitea nolakoa zen bera, eta hau familian adostutako adjetiboak dira, zertik, klaro, azitzen zea, zu maite duzu norbait deskribitzen, eta posible duzu bota eta bota, aukeratu txugu, gure ustez, gero, bere personalidadian zituen ezaugarriak, gero eman zutena bera, hau dena egitera, noski hau bakarriketzen. Zertzen baserritarra? Baserritarra, zen bere autoa izan, gurasoa txikitatik jarri omen zioten lanbide hori, zertik oso fuertea omen zen, eta esan zuten, zu itxekotz. Eta orduan, Larramendinean izan zen baserritarra, eta gero beti baserrian ibili zen. Ez zuen bakarregan baserrian lan egin, urte batzuk intzituen baita ere Irungo kafen, zertin nahi zuen gero erretirua izan, eta urte desente intzituen, orduan egiten zituen bi lanak. Kafera joaten zen, eta gero baserrian. Noski amonakin batera. Zertik, amonan inguruan ez da gorko itzaldia, baina imaginatuko zuten bezala, baserrian beti lana bada nahi gaina eta gehiago, orduan bilek aizienan. Zertzen baita ere Atxona, zen oso fededuna, oso. Denbora hartan, gehiena bezala.
bai? Minon horrek badu bere islada gero egin zituen lan horietan. Badu kuaderno oso bat, amuteko fraileri bateri dedikatua, oso osorik, bueno, illa osorik, adibidez. Eta, bueno, oso feduna zen, normalean bezala, Lurdezeko Ama Birjinan sinisten zuen, nola gainera. Eta hau da netzat bere ezaugarri importantenetakoa. Sekulako ikasteko gogoa zuen. Nik uste dut hiltzen arte, beti ikasi nahi izan zuela. Eta hori guri behin eta berriz esaten zigun berak. Beti, denak hori horitzen gera, ez? Nola esaten zigun, asko ikasteko, beti jarri behartzeala, zu binon gehiago dakinen baten onduan, edo nun batea joan eskero bide berri batetik etorri behartzenela bueltan, eta horiek ziren beti esaten zituen gauzak, ez? Eta hori ikusi da, zertik, jakimina handia ez duenak, itxoingo dute. Ezin du egin duen guzia egin. Bai, gero familia lagundu, posizioa lagundu eta gauzak esan, astutzen bali mano zerbait. Eta atzuen bakarrekan jakimina izan ondarbiko gaietan. Zertik, igual batek pentsatuko du, ondarbien jaiua, ondarbiko zerak irakutsi zituen, ez. Bera, igual du nuntzen, Madrira joateko, tokatu zian Madrira joatia 2000 gehiagotan, eta Madrid ezagutzen zuen madrileño batekaina, ara joaten zen, eta gotxi beti biltzen zen, edo, igual zuen nuntzen, berak ikasi nahi zuen zertzenan, eta etzen inundik inora ondarbira mugatzen, bai? Edo iparraldea joaten zenean, beti bazuen norbait hitz egiteko eta zer diminonatxona, nola moldatzen za? Beti bilatzen dute euskaldunen bat, eta beti lortzen zuen norbaitekin hitz egitea. Bale, zer gehiago zen? Euskaltzalea zen oso eta militantea. Eta hau azpimarratu nahi dut, zertik, igual denbora egiten ez dakit normala zen. Minon berak, beti euskaraz hitz egin, azarratzen zen, erderaz ere egiten genuen. Eta gero hori irakutsi du, bere lana dena euskeraz egin du. Eta noski berak, etzen euskeraz alfabetatua. Bera eskolara joan zen, denak bezala, 12 urte bete arte horrela, biterira joan zen, erderaz ikasi zuen, erderaz idazten zekilen ondo, binen euskeraz noski ez, eta alere dena euskeraz egin zuen. Eta bere inalak intzituen, altzuen bezala, bere modura alfabetatzeko, eta Mexiko kuadernotan jartzen txu B-ak eta C eta olakoak, eta gero ja beti B eta beti K eta, bai? Hortan sinisten zuen, eta gaina oso garbizalea zen, oso. Hortan, hori ikusten da bere kuadernotan, erderakadak edo bere ustez zirenak, altzela ez zituen jartzen, eta beti dena, ez dakit, nola esan, beti nahi zuen eman toke hori euskalduna. Patata jarri beharrean, lur zagarra jarriko zuen, edo, ulertzen, beti egiten zuen hori. Ordan, askotan ez zituen ez dara ondarbiko gauzak esaten, bera oso garbizalea zelako. Hortaz aparte, bertzolaria ere bazen, ez dakit hona zen edo ez hori, oso bertzoli berak intxu, esan nahi dut idazten txu, errima bai, neurria nahi duena nun bai, esaten nau Ramonek anarkista zela hortan. Minon, gustatzen zioten asko, bertzoak ikustia, eta kantatzea ere bai, itxian kantatzen aritzen zen, idatzire bai, eta nospat justu, eta muteko jaietan ez dakit osetu zuen kantatu, zuek esan zen duten ez. Ordan, bertzolaria zen. Ez dakit hona erotxarra, eta ordan kuaderno asko idatzi jatzu bertzotan, eta beste batzuek erdizka. Oso langilea zen, baserritar guzia bezala, oso, bera eta mona, zer esanik ez. Eta gero gaine esaten dizuet, eta hau marratzen du, zertik baserrian lan egiten zuen, gainera kafera joaten zen, eta jubilatu horretik ja hasi zen bere kuadernoak idazten. 60. hamarkadan guandik etzen jubilatua, baserritik etzen behin ez jubilatu. Segitzu zuen, beti, jaitxitzen zen zelaira, posible bazuen jaitxitzen zen. Binon kafetik jubilatu zen, jubilatu binon lehen ja hasila zen olako gauzak egiten, eta ikusiko guzia zenbat, ez dugu estimazio bat egin binon, zenbat ordu eta ordu behar diren egin zuena egiteko. Ez dugu egin baina, milaka ordu eta milaka ordu. Autodidakta izan zen, ez bakarrikan mapaketa egiteko, euskeraz ikasteko esan dut, berak egiten zuena zen, irakurri, zeruko argia edo izaten zenuten itxian, eta han ikusten zuen euskeraz eta eta hortikan edo, baina ez bakarrikan honekin, nire izaten dut izebak, nik enuen hau ezagutu, bineon, txalupa bat intzuela sotuan, bera bakarrikan, oso osorikan, eta gero amuten jarri, eta garekin joaten zela, alme jabila, eta orduan, txalupa bat inbar dela, txalupa bat iten zuen, ez? Eta dena autodidakta zen bera bakarrikan iten zuen dena. Binon, ez dutena nahi da zuek gelditzia, gero kontatuko dugu, bere lana dela, nola zen ondarbila, guan dela 1 urte. Hori nahi zuen, eta gaina jarria du, horrela, hori erakutzen nahi zigula, bera mutilkozkorra zenean. Bino horrek ez duen zan nahi, eta hau,
ondo ulertzen den. Naiz eta hori guri kontatu, berak nahi zuen guk, batez ere hilobak, jakitea nola zen Hondarribia, galtzen naizelako, eta horre pena handia ematen zion. Binonez pena zentzuan, berak nahi zuelako lehen bezala gelditzea. Bera beti progreson aldekoa zen. Bere saiera tipiko bat zen esatia, Hendaia zela 3.025.000 urte aurreratuagoa, eta Irun Hondarribia 25 urte aurreratuagoa zela. Eta gu atzean gelditzen eginila. Eta trena Irundi pasatzea eta ez Hondarritik, izan zela aukera galdu bat. Eta berak matxe zuen Hondarriura, binon ikusten zuelako Hondarribia biziri zeola. Eta jendea bizi, eta lan iten zuela, eta dena herrian. Eta ikusten nahi zen hori ere galtzen nahi zela. Ja nola izen, erdalduntzen, ziudad dormitorio, hori dena. Orduan, ez dut nahi zuek hemendik atetzia, ideakin, berak betit, nola esaten daba, cualquier tiempo pasado fue mejor. Ez zen hori bere ikuspegia. Berak kontatu nahi zigun nola zen. Binon, berak ez zuen inungo arazorik, aldaketak gertatziakin. Euskeranak igual bai ematen zion mina, galtzia. Binon, bestela, ikuspegia etzen, gaur egun imaginatuko, esan edo, gu gaur egun egiten dugun bere ideien interpretazioa, gaur egun egingo genuena, gaur egungo Hondarribiakin, ez da berak zuena. Ez dakita ulertu den. Ulertu da? Bai, bale. Bazpare, zertiko zorraxa da erortzea nostalgiko bazela, etzen hori. Guri irakutzen nahi zigun, eta herria matxe zuen, eta gero askotan jarri du herri polita zela, eta txikila eta langilea. Bai, noski matxe zuela. Bion, hemen jaio zelako, esan nahi dut, beste herri batean jaio izan bazen, herri hura matxeko zuen, eta bai, ulertzen da. Bueno, orduan, horrelako zen gure atxona. Personaje, Bueno, gehienak ezagutu zian, askok, familikoak etorri zate eta. Bale, orduan, berak ere, kuaderno horietan bere buruari buruz hitz egiten du. Tarte batzutan esaten dut, bueno, nik atera dut, hau da kuaderno bateko argazkia, hemen udaberri jarria du, hau noski ez da 1921 batekoa, berandugu egin zuen, ordan pixkan hasten du. Eta, bueno, hor bertso batzuek jarri zituen, bere, nola jartzen du, bere gazte denborakoak, eta gero, ja, sartzerako, eta atera dut bat. Nik hemen egin dut, grafia, bueno, batuak ja, ortografia. Berak ez du horrela idazten, zailagoa dire irakurtzeko, zertik atxea jartzen du, nahi den tokian, eta, bueno, ez zegoen ondo alfabetatua, Orduan, hemen adibidez esaten dori, Maximo Sagastazu bizi da orain kostan atxonduta, Andre eta seme-alabak bere onduan hartuta. Zaharrak iesbiderik inundik ez duta, bukatuko dugu mundua neke txarrez aspertuta. Hori izan zuen bere buruaz, adibide bada, bale? Hori hor dago nunbait. Eta adibidez ikusten dena bertzotan dago, horri hau. Bueno, liburua, seguramente. Segituko dut, Erakusketaren gaia, jartzen du dela mapak, bihotzez, hasieran mapatan fijatu zelako batez ere, Zera, Iñaki, binon, kuadernoak idatzi zituen, gaina lehenago, nik uste dut lehenago egin zituela kuadernoak, eta gero mapak osatzen dute hori. Ordan, egingo dugu sarreratxo bat bere kuadernoaken gainean, eta gero ja pasatuko gara mapak erakustera. Orduan, bueno, hau lemixi da, orain aizate batzuk ezagutzen berakin zuen lana, beste batzuk aspaldi ezagutzen duzute badakin, lehen kanpoan honez batzuk inizketan. Zertik, bera, ja, egunkaritan atera zen, hemen Diario Baskon intzioten bere garaian elkarrizketa bat, deian ere bai, baina ez zuen izan hori hartzunik, ikusten duzia 10 urte pasadirela batetik bestera. Berak ez zuen bainerez bere lana gorde eta izkutatu, kontrakoa. Nire amak esaten zian atzo, nola San Gabriel berritxu zutenean, ez dakiz ze urtetan izango zen ere. Eskatu omentzen herrian, nahi zuena zerbait ematea, eta berak bere mapatako batan jarri zuen. Hane hontzen, denak entzat ikusgai, guai. Txinpena ni gloria. Horregatik, nik esatu nuen, non bai gustatu, zetik gu jaso dugun feedbacka izan da, bueno, bai, haike da. Bale, pues ikusten duzen bezala, bera hor dago, elkarrizketak, ezaguna zen, ziren, onta dedikatzen ziren batzuek, ezagutzen zituzten. Bueno, 19 kuaderno jugu, badakigu gehiago izan zirela, zerti zenbatu atxu eta baten bat falta da, baina 19 jugu gaur egun. Eta hasi zen 60. hamarkadan, lehenbizikoa fetxakin duena da 74koa, baina badakigu beste batzuek zarragoa direla, buelta hortan ibiliko ziren. Eta bukatu zuen 80. hamarkadan, berazte ditu zuen hau, ia hil arte, gero biztak fallatu zion eta hola, bitartean, beti honekin, beti ikusi dugu hiloak. Gero suerte izan dugu, zertik, ez dut esan nahi nire adina, kalkulak iten nire hauzia, total, hiltzenean niko 32 urte nituen ja, eta nire lehen guzuak ere bai, ezagutu genuela, denbora luzez.
Etzen izan, txikitan hiltzaizula jona ez. Ezagutu genuen, berekin egon ginen, eta kontatzen zigun, ez? Hau da, beste zera bat, beste kuaderno batetik aterila, ez dakigu zergatik koloretan ere egiten zuen. Hemen maiuskulaz dago dena bestean bezala, nahi zuelako jendeak ulertzia. Eta hasieran ez ziren maiuskulaz, minuskulaz idazten zuen. Bueno, idazkean normalak emion, gero pasatu zen onara. Eta hemen, berak esaten du, orban, honena da, ikustia, bera jarri zuena, zergatik egiten zuen hau, ez? Eta hor da. Irakurri behar dut? Nahi zianik lehitzia? Bai. Ez dakit, ematen du, lanian nahi nizela ikastolan, eta esango nien, hombre, hor da, zuek irakurri, bale. 1921 Hondarribia, mendi, itsaso, oian, zelai, zoro, hondar, portu eta ibaia. Herriko jaun, arrantzale eta nekazari, horien ibilera edo bizitzan gertatu diren esaera batzuen oroimena. Nator ausardi honetan nire adimenak utzi nahi ez. Hondarribia herri txiki eta langile, eta arrantzale izan dena da. Beti beharrean aurkitzen zaiguna da. Denentzat ondo dagokion esaera batzuek argitaratu edo adirazi nahian nator, hau da, nire posaren posez izan dadila, nire ondoren datozen gizarte gazteak jakin dezaten. Adibidez, sarrera hau egin zuen kuadernotako batean. Bai? Gero puntuazio zeak ez dira ondo ikusten orduan esaldian non moztu, eta bueno, lana du, ez pentsa erraxa denik. Ikusten da hau, kuaderno zarragoa dela, ez dakit, minuskulaz dago, eta bueno, data, hau da 75koa. Izenburua jarri zion oneri, Hondarribiko seme-alaben odola, du serie bat bezala, badire biriru izenburu honekin. Eta hau nik uste dut importantea dela, zertik, bera kontatzen du bere kuadernotan, egitura da, batetik hartzen du Hondarribiko auzoak, auzo, eta bertan agertzen ziren baserri guziak. Eta denak engainen hitz egiten du. Egiten du dibujo txiki bat, baserri jana, bera horitzen zen bezala, edo joango zen ikustera, ez dakit. Eta gero idazten zuen zen bizi zenan, eta kontu pila bat. Eta gehienetan ez dire gauza konprometitua. Baina tarteka igual bada, ez dakit, hemen baten bat, zatu, hau kontatu zuen, ez dakit. Berak ez zuen kotilloaren aldetik egiten. Berak kontatzen zuen zekilena, eta netzat oso polita da, ez? Berak kontatzen du, esaten du, inorriri neurria hartzia, ez da lan egokia, baina hala eta guztiz zenbait agerpen azaltzearen nator, herriaren gertaerak ikustearen. Denak daramakigu hanka bat txikiagoa bestea baino. Denak. Era horretan daukagu herriko seme-alaba guziak zerbait gogoangarri. Hau da, beretzat, denak ziren interesantiak. Etzen, bai, ulertzen, etzen inorre paitzen ari. Eta gero segitzen du, horrekin ez nator auzoari neurtzera. Berak ez du epaitu nahi. Berak kontatzen du zekilena. Eta gehienetan gainera oso modu positiboan, osea, adjetiboak nahiko onak izaten dire, baina tarteka bada historian bat, krimel pasionan bat, edo olako historiak, hor, hemen argi ilunak Hondarribian ere izan du dire, noski. Ordan, bera, balin bazekin jarritan zuen, Así que, a ver. Eta gero, bera, Larramendinean jaio zen, orduan Larramendianeri buruz dexente idazten du, berari asko gustatzen zuen baserri hori, ezke, hala da, ikusgarria da. Eta berak egin zuen marraskila, eta gero hori idatzi du, beste pasarte batean baita ere bere buruari buruz, berak horrela jarri du Maximo Sagarrazuren bizitza gaztetako urtetan, hau beria da, esan dut, dena da beria. Larramendineko baserrian sortuan itzan, gurasoa jarritako lana nekazaritzan, 28 urte arteko bizitzan, beste lantegitan ibilioan itzan. Gogorra zen, ez? Gero hau da beste adibidat, eske pila gustatzen hau, ni ongo nintzen hemen, tximistenia, bere familia, berez, atian aldetikan tximistenekoa ziren. Orduan horre badu, baserria ikusten hor, metabelarrak, eta gero horrengo horrean jartzen du hau. Hau da, oso kostumbrista da berak egin duena, ez? Kontatzen du nola bizi zen jendea. Orduan, halako batean, nahiko zuen, eta sukalde bat, denbora hartako sukalde bat egin zuen. Ez dakit tximistenekoa den edo, ez? Binon, batzutan nola, eta orduan hor, hemen, zuek ez duzia ondo ikusiko, baina hor jartzen duena da, taloak erretzeko pala, beste alde honetan jartzen du, hau da tupila, bera jarria du tupila dordoak egiteko, eta gero hemen jartzen du odolkiak pasilla odolkiak egiteko. Pasilla. Ezagutzen zenuten? Bez, inorrek ez? Bai. Eta hemen gehiago, hemen segitzen dugu gauzak aipatzen, lagatza, testakizer, eta sukaldeko. Bale, gero. Nik uste dut kolegionistaria bazela, bildumazalea. Eta tarteka, beste egitura nagusi horren barrenen, sartzen txu zerrendak, edo egiten txu, por ejemplo hemen, torriko zion burura sagar motak aipatzia, eta jartzen txu 54 mota, berak ezagutzen zituenak. Eta
batzutan informazioa bikoiztua da. Bi kuaderno diferentetan, ez da berdin-berdina, ikusten da, beti ari zen hobetzen, orduan igual, ondela 20 urte idatzia zuen hau, eta gero aurrengo kuaderno batean berriz. Eta orduan bitan jartzen du sagar motak, ezagutzen zituena berak. Hau hemengoa da, eta jartzen du, bakarren batek esan dezake nola leiken hainbat sagar mota. Ikusi duenarentzat ez da harritzekoa. Gutxi gora bera horrelaxe dira dena esan gabe. Dena esan gabe ez da izen, hori jartzen du. Eta gero azitzen da, patzulo, hor dago. Patzulo sagarra da ez dakiz zer. 2, olio sagarra, 3, eta zenbatzen du, eta berri eta malaue. Eta hemen, berriz, baina hau berandugu egina da, tximestenia ikusten duzia goien hau jartzen duen. Ordan, tximestenian abizen eta halako batean, sagarra jarri zituen. Ordan, iten txu tarteka sartzen txu gola, beste gauzak. Eta hau da beste adibide bat. Uste dut hau ere toki batean minon gehiago dagoela, Hondarribiko sagarrotegiak. Ari da kartegi hauzuan, eta kontatzen, hango baserriak, eta halako batien etorriko zion, eta ordan jartzen txu, hor dira hauzuak, bakarrikan gorriz diren horiek. Hasitzen da, Jaizubian, eta hemen jartzen du, Jaizubian ezagutzen zituen sagarrotegiak, zein ziren, zeinenak. Eta denak dire, eta auzo guzitan baziren, pilosua. Bera hernanikoa dela, esan du, nola. Aberkenduko diguzuen oendikan protagonismo pixka badakaguna. Esaten niona Luperi aurrekoan harritzekoa dela, askotan honek erreferentzi oso onak ematen dizkigu gaur egun nola enfokatzen dugun herria. Zuek sagardotegi edo sagardorei lotutako herri bezala enfokatzen duzue gaur egun Hondarribi, eta historikoki entzun izan duzue horrela izan dela, eta begira zer daukagun, ez? Orduan, men sagardotegiz betetako herri bat ikusten dugu, sagardotegi horiek gainera ikusiko zuen bezala portu auzoan zeuden eta arrantzarekin lotuta zeuden, da arrainarekin, hemen txuleta kontuak eta baino gehiago arraina eta abar ikusten da, eta gero dagoen kultura atzetik, ez? 54 sagar mota, eta planoetan ikusten dira sagaztiak ere. Planoek erakusten digute pixka bat, garai bateko paisaia edo zeintzan, ez? Orduan, reflejo oso politia da, ikusteko ere gaur egun gure burutikan zer dagoen borratuta, hau guztiz borratuta daukagu, inoiz pasa ez pasan bezala. Lupe, segiz, zaude oso ondo egiten, ni eseriko naiz eta ez ni eseritzeko modun. Ez dizut utzik nahi kanpoan. Zeituko dut. Gehiagik gara esan, Tira. Gero, hau esplikatu behar da. Hau esplikatu behar da poliki. A ber, kuaderno batian, eta jarri dago erakusketan, eta gaina jarri dute horrela irekia. A ber, kuaderno batian, hau gaina ni bizitxunen hau. Egun batean joan nintzen, atxuna da monan itxera, Boda Berrira, eta bera naizen, kuaderno batekin. Esaten hau, begira Lupe, eta erakusten hau. Hitz egitea, zuen toke bertsolaria bezala bakizian, konsegundas eta zuzenean ez, eta... Bai, estilo hori zuen. Eta, begira, begira. Eta ni bidatzen nuen kuadernoa, eta hori. Eta ni. Eta zer da, Jonata? Ez duzu ikusten? Zein da, eta? Lenin, eta jartzen du Lenin. Eta esaten hau. Bea farrez, Lenin. Lenin? Atxuna, zeizea, zerti jarri duzu Lenin? De repente, ez zuen behin ere zoralakorik egin, eta ez duzu ikusten ba? Zikusi behar diot. Eta begira, nian biratzen nion Lenineri, baserri tartian, esan nahi dut ikusten, hau da beste bat, hau da Boris Pasternak. Eta gero, hemen dago mendian borda, tartian. Eta zertik egin duzu hau, eta bera, ja, farrez, eta zer da, eta ez dioz ikusten Euskaldun arpegia? Eta nik, ez, bai, belarriak. Eta bera, bai, ok, Euskaldun arpegia eta rusuak. Eta hortan, zuen liburu bat, nunbait, kopiatua da. Eta agertzen ziren rusuak, eta rusuak, oizen horrekin, ordan batzu, 6 ruso, liburu batean, Jaizubiko liburuan. Eta gainera dago baitu, Boris Pasternaken ama ere bai, du beste bat. Eta pixiten dugu horrekin. Eta gero bertsuak, hemen badire bertsuak Boris Pasternakentzat. Eta hemen Leninentzat, bai. Eta zatu, komunista zen nun bai, ze gora ipatzen du. Eta hau lertu gara, karo, zu joaten zateko arni ikustera, eta zer da, hau erotu intzen, no? Bai, zertik edo ez da gehiago agertzen, Eta Arma plazan dago. Uste dut dagoela, hau, Boris Pasternak. Orduan Jaizubikoak zian. Jaizubiko liburuan, bai. Bertan jaiuak.
bueno, bazuen bere humoria. Beak farreiten zuen honekin, esan edute, ulertu behar da horrela intzuela. Ta listo. Bueno, kuadernoekin, jazta, zertik berez gaia bestia da, zera, mapak. Dinon kuadernoak dire osagarriak, eta daude informazioz josita. Venga, hasiko da bera baita. Gustoan egon, hemen iskin batean. Bai, nahi zu gehiago kantatzea. Bueno, alkatea hemen da, egiten dio repaso bat alkateak eri ezagutu ziren guziak, denak, bat bestean atzetik, ahí lo dejo. Batzuk ez zioten gehiago gustatu. Erakusketa joaten zatenean, eta Lupek aipatu du, kuadernoak daude bertan. Eta kuadernoetako bat ikus ezazuez mahai baten iskin batean dago, ikusgai dago. Ados, orduan pixka saltxeatu ezazue, irakurri ezazue. Erakusketara denborakin jun. Bakizu zer dan denbora, gaur egun ez daukagu, baina hartu denbora, ez den mapa bakoitzean jungo zaizue ordu berde. Mapak. Maximo Sagarzazuren mapak. Benetan lehen esan dugu, ez aldizu atentzio ditzen. Ez gau ikaragarria, pentsa ezazue olako 17 daudela, bai? Kanpoan ikusi dezue bat, denbora eman badizue, horrek 3 metroko zabalera dauka, hor txikiagoa da, berezkoak, 3 metroko zabalera eta 1,1-koa dauka. Orduan, egintzuna da, 70-80 hamarkadan 18 mapa marraztu zituen, eta 1920 inguruko duela 100 urteko Hondarribia edo marraztu zuen, ez? Eta ikusiko zuen bezala, Lupe eta biok pixkanaka, guko erakusten, haude orokorrak dianak, kanpoan ikusi zuen bezala, Hondarribi guzti hartzen dutena, bere osotasunean, badaude hartzen dutenak, baserri mundua edo zentratzen dianak, goazen esatea, zehaztasun edo detaile jakin batzutan, baserriak eta errekak, bai? Hori bazaukan, ematen dute, hau eta hau, 2 mapa hauek berdina dira, ez dago berdinik. Ez dago berdinik. Alegia, beti dago enfokea batzuetan osoagoa dira, baina batzuetan zentratzen da erreketan, edo baserritan, edo danalakotan, xehetasunetan. Eta gero, dago portua, ez? Portua, eta ikusiko zuen bezala, portua bere osotasunean, eta gero, zoom bat egingo dugu, hemen barrenatuko gea mundu berri batean. Ikusten da oso garbi bere evoluzioa. Lehenbiziko mapak ziren txuri beltzian, eta detaile gutxego zuten, eta beti hobetzen nahi zen. Orduan bukailerakoak dira ondienak, detaile gehiago dutenak, eta, bueno, posible txuzu pasa, ordua biratzen deskubritzen txuzu, hola, joia txikiak. Eta kuadernoekin berdin egin zuen. Hasi zen egitura garbi bat gabe hola, baina gero joan zen definitzen auzoka ingo zuela, eta bidena, orduan. Eta beti hobetzeko asma. Ikusten da nola bere lanak diretenak repasatuak. Hemen denetan agertzen da tipexa, nunbait, eta gero hobetu duela. Eta kuadernotan ere bai, ikusten duzu, jarria duela Hondarribia atxeri gabe, eta gero alako batean jakingo zuen atxe behar zuela, eta atzera egin duela, eta atxea jarri duela gainetik, ez? Beti, hori zen bere beste ezaugarri bat, beti hobetzeko asmoa zuen. Eta horregatik ditu 18 mapa, batzutan, Hondarribia osokoak, badire, zen badire, ez dut kontatu, 4 edo 5, Hondarribia osorikan egina. Gero zerbait hobetzen zuen beti, bai? Hemen, aipatu nahi nuna da, zuek jarri zaitezte Maximoren lekuan, eta saiatu zaitezte bain irudikatzen zuen burua Hondarribiko mapa bat marrazten. Hondarribiko mapa bat marrazten duenean pertsonak. Egiten duena da berak buruan daukan horretatik marraztu. Gaur egun ditugun mapak, herri guztietan antzekoak dianak, mapa toponimikoak, erliebeekin eta abar. Eta horiek dira, goazen esatea, eredu ofizial bat jarraitze dutenak edo denak oso antzekoak. Baina horrek daukan magia, goazen esatea da, beak irudikatzen du, beak buruan daukan informaziotik. Eta buruan daukan informazio hori dator, transmisiotik eta bizipenetatik. Eta horregatik alde batetik dira oso bereziak. Zergatik mapa hauetan enfokatzen dulako, zooma jartzen dulako, berak uste duen horretan garrantzitsua dela. Eta uste duen hori garrantzitsua dela, gaur egun guretzako askoentzat agian ez da. Iratzea nun mozten zen, esate bateako. Iratzea nun mozten zen, ezinbestekoa zen. Iratze hori gero oetarako edo ganaduaren oetarako erabiliko zuten eta hori gorotz bihurtuko zen baratzean ongarrirako eta ezinbestekoa zen. Orduan berarentzako oso garrantzitsua zen hori. Orduan ikusiko ditugun elementuak dira berak buruan zitunak. Lupek aipatu duen bezala, hau da, ez zegoen Google Earth. Esan nahi dut, hau irudikatu behar dezuena da, Maximo marrazten goitiko bista batekin, eta goitiko bista horrek badauka
eskala puntu bat. Alegia, ikusten duzuen bezala, badauka eskala bat berak buruan daukana. Eta bihar, joaten zeratenean, erakusketara edo hurrengo egunetan, ikusiko duzue Maximoren maila jarri duguan. Baina berea, bere maila. Eta ikusiko duzue mai gainean 3 metroko mapa bat, ez dana sartzen, baina sartzen da, ze metro tardi asko jota. Orduan nik gaur irudikatzen duena, pertsona honen nola egiten zuen dena eskalan egiteko maparen zati handi bat lurrean zegoela. Orduan, hemen ikusten dena da, hau da bukatu gabeko mapa bat, arkatzez egina, goiko errekak eta ikusiko dituzuen bezala hor. Ikuste dituzue hemen marratxo batzuk, bai? Gero ikusiko dugu zertan, bai? Eta gero hasten da, margotzen, ezta? Margotzen eta pixkanaka osatzen. Hau, datorren moduan, bertsolarik egite duten, hau datorren moduan, bere buruko eskala horrekin eta goitiko biztarekin, eta abar. Goazen pixkanaka, venga, goazen ikustea. Hau da, kanpoan daukazuena, okerrezkoan nago lehenengo mapa da. Hau da, osoena esango genuke, bai? Eta hau da erokeri bat, honetako hartu 40 bat minutu. Hemen, bakoitzak ikusten du gaina bere buruan daukada. Ni segituen juten ez animalita landaretara. Baina beste pertsona jungo da baserritara. Edo beste pertsona jungo da bideetara, edo itsasora, edo. Bakoitzak dauka buruan bere mundua, baina zorionez Maximok hori dena zaukan. Eta hori dena reflejatu du, ez? Hemen bere osotasunean hartzen du Hondarribia eta ikusten zuen bezala, hasi paduretatik, itsasoraino, Hendaiaren zati bat, eta arroka guztiak, eta, hemen dago, hoxe. Hoxe dago, ez? Eta hoxe da, adibidez, ikuste dituzue baserriak, ez? Banan-banan, baserri bakoitzaren izenarekin, eta gero, arreta ditzen du, ze baserriak eta baserriguneak lotzeko bideak daude. Baina bide guztiak ez dira berdinak. Berak bide bakoitzari ematen dio marrazteko modu bat. Hau da, asmatzen du zen simbologia edo deitzea, eta hor daude bidexi horra, nire Hondarribiko doinua ez kontuan izan, hori Lupek zeratuko du, bai? Bidexi horrak, galtzabiriak, urdibiriak, esterra eta zarrak, orduan bide mota ezberdina daude, eta horiek irudikatu ditu. Baina gero, sartzen da ere gobara iturriekin, erropa garbitzeko lekuekin. Aurrekoan aipatzen nuen, gaur komentatu diet, kuriosidade moduan, nik fijatu nintzen gobara iturri bat Arkoila inguruko baserri baten inguruan, eta behin kuriosidadez erreka sartu nintzen eta aurkitu dut. Orduan, inventario bat egiteko, esate baterako gobara iturriena, jarraitu besteik ez dago erreken bidea, bai? Urbegiak, bakizu ezer dan? Nik ez jakitea, ni Hernani arra naiz, nik aitzakia dukat. Urbegia dira iturriak, iturburuak, Hondarribiko euskeran. Urbegiak, bai? Eta lintzurak dira zoikaztegiak edo turberak edo litzatekenak. Eta hori dena, sartzen du eta irudikatzen du modu ezberdinetan. Hemen egon litzateke gobara iturri bat, egiten ditu 3 laumarra, hemen urbegi bat, borobil urdin bat, simbologia txiki bat asmatzen du horretarako, bai? Eta gero, niri, zandet, bakoitzak bere begiekin begiratzen dula eta iruditzen oso garrantzitsua transmititzen duna. Zer dago marrazki horietan? Hor dago ezagutza bat, baina ezagutza bat ikaragarria naturari buruzkoa. Eta hori, mapa arruntetan ez dugu topatzen. Eta horri ditzen zaiona da kultura bat naturari lotutakoa, biokultura. Eta hori dago biokultura ezagutza ikaragarria. Ikaragarria, aipatzen digulako, kardineruak, karnabak, jilgero, nundik pasatzen zian, hemen marrazten ditu, denak, bai? Uso handiak bai, nundik pasatzen zian. Edo eta nun zeuden oteak edo iratzeak, esan dudan bezala baserri bakoitza, erreka, daude hainbesteko zertzela da txikiak daude, horren barruan, hor erakusten dula baita ere, zeintzan ezagutza zeguna lehenoko gizarte horretan. Horregatik esan dizuet, zuek saiakera egingo bazenute orain mapa hori marraztekoa, ez dugu irudikatu ere egiten pertsona bat hori dena marrazteko gaitasuna izango zuen. Eta hori da, badagolako erlazio bat, naturarekin agian hori ere galtzen goazena, ez da? Eta hori dena hementxe daukagu.
Bai, bakotxak aukeratu ditu zoom batzuek, eta lehengo mapan niri atentzio eman zian honek. Amute eta Mendeluko zona hortan, zenbat portu aipatzen joan. Batzuk izenekin bestetan bakarrik jartzen du portua, zirkulu gorri horiek nik jarria dire. Horiek dire, bakarrikan Amute eta Mendelun eta Jaizubiko parte hortan ziren portuak. Hau da, kabarrakin ailegatzen ziren toki guzi horietara. Bai? Eta hemen egina du, gaina, kabarra bat. Eta mapa honetan jartzen du, berak idatzi Massimo, ez dekin nola jarri, zagartzazu, 1922an. Osea, berak irudikatu nahi du, 1922an nola zen Hondarribia. Eta horregatik jarritxu, orduan ziren portu guzi horiek. Konbentu txikiko portua, Maidan Azpiko portua, dena. Eta bakarrikan, puska txiki bat, honek zenbat zentimetro karratu izango txu. Ez dakit, oso gutxi. Ez nez kontuatu baina arte, leheno aipatzen zuen adibidez naturarekiko ezagutza. Baina badago goazen beste puntu bat emate horri. Naturarekiko ezagutza eta bertako hizkuntzan. Karo, naturarekiko ezagutza, naturariko elementu horiek, izan animaliako landariak, Hondarribiko euskeran zekizkin. Orduan, hemen hasiko bagina luparekin begiratzen, hizkuntza ekologiai buruz hitz egiten badugu, ikusiko duguna da, bertako espeziak bertako izenekin. Eta hemen daukagu esate baterako, Baxa Kainabela. Fragimitesa edo ditzen zaiona, Baxa Kainabela, ez dakit euskera batuen izenik daukan. Begiratu beharko litzateke, baina berak Hondarribiko euskeran jartzen du, nun, eta noski, Paduran, berdun tokian. Ikusi dezue, gaina San Pablo, San Joaquin, hau denak, diara ezagunak dian eremuak, eta denak aipatza ditu. Eta Seska ere hor dago. Seska ere, hori da. Lezka ere izango ditzakena. Bai, Lezka, hori da, Seska. Eta hangoien ere bai. Hori da. Han Zaldi Zerra dago, bueno, eske posiluzu egon, eta... Ordu erdi, gutxinez esan dizuet. Bueno, bago, planoren bat edo beste, ja egiten du, berak hartzen du zuma, eta jartzen du kasu honetan Hondarribin itsaso alderako hortan, bai, hau, ezagutuko duzu, zertan hau? Hendaia, ez da, bai? Hemen daukagu Aldezarra, Kalia, eta hemen portua, ez da? Eta hor, okiko genuke Jaizkibeleko aldea. Bueno, zoom bat egingo bagenu, agertzen dira leheno aipatu ditudan marratxo horiek. Goratzen zate, esan dizuetan marratxo horiek. Marratxo horiek azken finean dira itsasoko arroketako izenak. Arroken izenak. Banan-banan. Toponimoak, leku izenak. Hasi kontatzen, zati txiki honetan, Jaizkibeleko zati txiki honetan dauden izenak. Bakarrik zati txiki horretan. Eta da, marabila bat, leheno, elkarrezketa bat egin digute eta esaten nion, zuek pentsa toponimo bakarrak atzetik daukan informazio guztia. Toponimo hauek zenba daukaten, ez? Orduan, hemen ditugu, norbaiten nahiko balu, politia izango zen kalkulatzea zenba metro dagoen toponimo bakoitzaren batetik bestera, hau ikaragarria. Bai? Eta horrez gain, lehen esan dudana, gobara iturriak ikuste dituzue, marrazkiak asko zehaztasun gehiagorekin, urbegia, eta hemen, hartaldia. Karo, jartzen du noren hartaldia ibiltzen zen leku bakoitzean. Hori ez dezude gaur egungo mapetan aurkituko. Baina horrek adirazten du, era berean, ze erabilera ematen zaion ere mendiari. Marrazten du garai bateko mendiaren erabilera, eta horrek lagunduko digu interpretatzen orduko ekosistemak ere nolakoak zian. Gaur egungo basoak ez ditugu aurkituko garai hartan. Ezberdina izango zen. Ez du dena adirazten, baina bai lagunduko du pixka bat interpretatzen. Esan nahi dut horregatik, hemen, leheno Igorrek alkateak aipatu duen bezala, etorkizuna begira, ikerketarik egingo beharko balitz, begi ezberdinak dituzten jendeak begiratu beharko luke. Ze filologo batek, biologo batek, arkeologo batek, eta etnografo batek edo antropologo batek ez du gauza bera ikusten hemen. Edo eta artean aditu edan batek. Tirako dut. Atzein godet? Hemen gaude, Hemen gaude, Kontuatzeko ze zuma dagoen, barneatuko geha, eta guazen Atapulko, Belerua, Noruegua, 1920. Hor, agertzen da, behin da berriz, hemen, Atapulko, Belerua, Noruegua, 1920an.
Badakit arkeologoren bat badagola hemendik, tentatzen badio nik ez dakit zemento azpien dagoeneko, baino behin da berriz aipatzen du. Aprobetxatu zula dena, ez? Bueno, zergatik jarri dugu hau, leheno aipatu detena, ez? Aipatu dugu badaudela bertako izenekin izendatutako naturako elementuak, fauna eta florakoak, eta nahi nuna da pixka bat azpimarratu, ikusi ezazuen mesedez, atal hau. Bai? Arkaitz, karramarrua, lapa, muskilua, ostra, tretxua, almeja, txirla potxorrua, harriko tretxua, txirla txurilla, ondarreko karramarrua. Horiek guztiak dira Maximo berak ezagutze zituen itxasoari eta kostaldeari lotutako, almejak eta bar, bertako izenekin. Eta denak izendatzen ditu. Eta hori guztia daukagu zentimetro karratu honetan mapa honena. Horregatik lehen esaten hemen ia zentimetro karratuko begiratu beharreko kontua dela. Zesanik ez, irudikatzen diguna nola aldatutan paisaia eta bar, ez? Bueno, gaztelua, kokatzen zeate pixka, karabineroen itxolak askotan aipatzen ditu, hor, goiko aldean ere, beste karabineroen itxola bat, eta bar. Hori aukeratu dut nik, ikusten delako nola zen lehengo kosta, ez? Eta hori ere, jende gaztiak ez dut imaginatzen, ez? Bigoiak egin aurretikan horrela zenikan. Eta Hondarribia, deitzen balin bada Hondarribia, Hondarra bazter guzitan dagolako da, ez? Hemen, eta gero hemen barrenen ere, gaur egungo paseo butronen pare hortan, eta dena Hondarra zela, eta berak horrela irudikatu du. Eta gero, hemen, ok, ze izango dire ok. Bi hauek, punteroak inbiarrian nahi naiz klasien bezala, barkatu. Oiek, venga, ze izango da hori? Las gemelas, gemelas. Berak deitzen dio abailarriak, tumbarriak, abailarriak, bi izen bat juste euskeraz, ez esan las gemelas. Bale, lotzatzen nahi dira nire familikoak. Eta gero aukeratu dut hau, zertik, nik ikusten dut bere mapatan nahi zuela bizitasun hori erakutsi. Osea, ez da bakarrikan nola zen geografikoki edo toponimia. Eta askotan batez ere azkeneko mapatan, osatuagoak diren mapa horietan, agertzen dire, jendia, pertsonak jartzen txu edo ekintzak, osea, mapa horiek nolapatxeko, ez dakit, akzioa dute, jendia, lehen ikusi da, kardineiruak iragotzen, edo, bai, eta adibidez hor goian ikusten, rantzaliak, handire, barko txiki batean, gaina ikusten daia bapori izango zela, hor irudire, bere kapeluakin, gero hemen juizko hartaldia, eta jartzen du izena, eta ardilak dira, ez da. Gero hemen ikusten da, sega jotzen ari dela segalari hau. Osea, sega jotzen afilando, zorrosten. Bai, jotzen jartzen du, sega jotzen. Horrela esaten zalako. Kontuan izan behar dugu, sega jotzen da. Eta guk dagoeneko ez dugu lertzen sega zorrosten. Eta ez dakigu zertarako ere. Baina esan nahi dut, irudikatu behar dugula askotan jartzen duen informazioa dela, pertsona batena badakila zertaz hitz egiten duen. Bai. Hangua, niri gustatu nahi, zerti Mikelenia dago, baina gero gurdi bat jarri du onduan itxatarian. Gurdiak asko izango ziren hor, gurdi bat jarri du. Hau, jartzen du kabarra, kargatua. Kargatua, lanian ari den norbait erakusten du. Eta bestetan jartzen du kabarra, abonuakin, kabarra, gorotzakin, lanian ari zirela. Nolapatxeko mugimendua edo bizitasuna ematen dio. Eta gero hau, ja, bihurtuan ere favoritua. Zer da hau? Ikusten da? Tranbia. Hau, gero ikusiko duzian non dagoen, eta badu hemen txoferra, norbait ixeria, eta beste bat hemen tente, tetzeko. Osa, detailo guziak egiten zuela, eta jartzen zuela jendia gauzak egiten. Niretzat horrek ere oso berezia egiten txu mapa hauek. Erakusketa zoaztenean, saiatu bilatzen. Donde está Wally, non dagoen tranbia. Zer da hau, ez? Jendeak hola egiten du, eromena, ez? Alde zarrean gaude. Bai. Eta, hasteko irudikatzen du pixka bat, alde zarra urez inguratutako eremu bat bezala. Ikusiko duzue utxune gehiago daudela, bai? Eta ez dakit, ikusten duzu hemen zerbait
urdin kolore, more kolorekoa, hemen ikusten dituzue, hemen, pertsona batzuk, ez da? Bai? Ez alardia, Ez alardia. Ez naiz hor sartuko. Esan nahi detena da, hemen zerbait badagola, berarentzako arreta ditzen zen, eta lehen Lupek pista bat eman digu, ez? Fededuna zan, oain ikusiko dugu. Metak, ikusi dituzue? Ez? Meta belarrak, ez? Esatezue. Belar metakuk. Bai? Aldezarrian, Bai? Bueno, eta gero ikusiko duguna da, hemen, etxe bakoitzak dauka, zehoze ikusten da hor, lausotuta bezala ikusten da zerbait, hemen, irudi honetan. Baina agian, zoomari emango bagenio, ai ama, hoixe beha. Hemen sartzen gara beste mundu batean. Orduan, hau dira prozesioak. Bai? Prozesioak gero Lupek aipatuko duen bezala. Eta hemen ditugu, etxeak ikuste dituzue, bai, hemen, Kaximia, Etxaide, Haundizen Itxia, Emiliar, bueno, bakoitz, Segundo Martínez, Ogi Labia, Martínezen Ogi Labia. Jartzen du, nor eta zer. Eta honek, erakusten digu, irudikatzen du, batetik, aldezar bat oso bizia. Oso bizia. Hor, ofizio askokin, etxe bakoitzean, zehozer, okindegi bat, arategi bat, eta norena zen. Bai? Bazegon batez, republikanoen etxea izan dagoa. Zentro republikano, hartzen du. Eta zentro republikanoen azpin, prozesioa. Orduan, ikusiko duzue, prozesioak bere sekretua daukala. Hau, hemen pertsona bakoitza, hemen tipeksa, ez? Bai. Hemen pertsona, ikusi zazue ze detailerekin dago egina, arropak ezberdina dira, eskutan daramaten hori, eta bar, ez? Jesus gurutzitzatua, Santa Maria Madalena, San Juan, eta Jesus hilobiratua. Eta esaten dizuena, Segundo Martínezen Ogi Labia, Pepito Agirre Serenuen itxia, Romaldo Idiazabalen ostatua, gero Zentro Republikaren itxia. Aste Santuko prozesioa biratzen hasi nintzen lenguan, sartu nintzen web horrian, eta zaunan, ondo ingo zuen. Eta ni banekien lehendikan 7 pauso zituela. Beratu nuen, udaletxeko web horrian agertzen dire, pausoak ordenean, eta daude ordenean. Eta izenakin. Pauso bakotxari jartzen dio, ez dakiten ben ikusten den, minen bakotxen jartzen du zer den. Bueno, hortaz aparte, hori da prozesioaren puska bat, hemen, irudikatu zuen, berak jartzen du, hor jartzen du, 22 kuadroko pilota plaza berria. Ja, ez ditzen ez da, eta beretzat berria zen. Bai, berari gustatzen zion hori, eta gainera, bera kontatzen zian, kendu zutenean, erabaki zutenean hori kentzia, arrezila ondo ikusteko, eta polita izateko, eta total gero parian itxiak entzituztela, eta esaten zen, zer da, kendu digute hau, eta gero tapatu indute igual, hor damarriko parean diren itxiaiekin, eta oso kritikoa zen olako gauzakin. Eta hau da tranbia, dago, horti pasatzen zen, eta hor dago. Eta gero hori, hau aukeratu baita ikusten delako baserri bat Aldezarrian sartua, bere metabelarrekin eta guzi, ez? Gaur egun, imaginature ezin duguna egin, ez? Eta gero hemen, aukeratu nuen beste zati hau, zertik ikusten da jende gehiago, eta nik esatu nuen bineon, 7 pausu dire, ze da beste jende jartzen, ez? Ez que prozesio bat bineon gehiago irudikatu zuen, irudikatu zituen denak. Orduan, han ikusten dena, asamatzuten honekin, hau da Corpus Christiko prozesioa. Nun bat hor ikusten da, hemen, ez dakit ikusten den, eramaten zuten olako zerbait, ez? Tipo, zera bat, nola ditzen da. Kustodia, hemen kustodia dago gainera, hor, hemen. Bai, eta gero jarri du, berak han, hor jartzen du dela Corpus Christikoa. Gero, hemen ez da ikusten, baina irudikatu du Arma plazako hortan, zera, nara esaten da, igandia, bai, txoparan zera hori, ez du jartzen txopara hitza, baina bai esaten du Pasko eguneko prozesioa. Hori ere jarri du. Eta gero, jarri du hau, hemen, ikusten, apaisa, monagilo bat, hemen hilkutxa bat eta atzetik jendia, horrek izaten du dela hilari egiten zitzaion agurra. Ez barkatu, hori da gorputz hilaren progua. Hemen jartzen du dela hori gorputz hilaren progua. Ordan nun bat, ematen zituzten denbora batean hildakoak, Elizatik, parrokitik,
ematen zituzten onara. Eta hemen, gaur egun hemen arrezia konpondo da, baina biteri parian denbora batien omentzen hor aldapa bat eta sola handi bat. Eta hemen irudikatu du berriz ere paisa eta hilkutxa eta bar, eta esaten du hor egiten zela hilari egiten zitzaion agurra eta salbia errezatzeko malda zela. Orduan, aldi berean erakusten da prozesio guztiak, dena batera jarriak, eta gero baita ere hildakoekin segiten zen denbora egin. Lupek aipatu duna, esan nahi dut, esaten du horretan, adierazten du batzutan mapetan dagona, baina beste batzutan adierazten du kuadernoetan dagona. Esan nahi dut, irudikatu behar duzuena, mapaz aparte kuadernoa daudela. Aigaitz egiten modu bereizian, baina askotan hitz egiten du mapetako kontu ez. Bai, osagarria dire, ezin da bat bestia gabe ulertu. Lehenbiziko kuadernotan gainera egiten du, esaten du, deskribatzen zuen tokiak, nik uste dut berak ikusi zuela gero egiten zuen, ez dakizeren onduan dago, eta gero onduan nahu du, eta gero alako batean ningu zuen, mapa batean jarriko du, zertik errexagoa da. Hasieran deskribitzen du horrela asko, gero ja ez, gero mapakin hasiko zelako. Bale, guain beste bat. Bueno, noa jungea? Nun gaude? Portuan, ez da? Bueno, ikusten dugu alde baterikan, pixka bat nola aldatu dan, ez? Hau da, antolaketa eta arkitektura aldetik, ez? Aurrekoan, Portuarrak liburua entzutenean Josun Arbartek eta uste, okerrezpanago aipatzen zaituztela, ez da? Etxe hauek nego basko, zen, nola zen? Bai, ez? Zerbait ikasi dugu. Eta hemen irudikatzen ditu, ez da? Hemen dauzkazuena da, berriro ere portuko etxe guztiak, banan-banan irudikatuak. Leheno aipatu ditun sagardotegietako asko hemen aipatzen ditu, bai? Eta esan edana, banan-banan sartuko bagina, hirubide eta aipatzen du, hemen bakoitza, hotela, eta hemen, begira, zer da hau? Gobara iturria, bai? Garbitzeko eremua, lekua, eta marrazten duena da, gutxi gora bera, hemen dago, ikuste zuen? Kokatzeko zuek. Ados? Eta gero pixka bat, paisaia eta arkitektura eraldaketa. Ez, nola izan den eraldaketa, lehen aipatu detena, ez bakarrikan paisaia aldetik, Jaizkibeleko paisaia aldetik, baizik eta ja herri mailan egondian aldaketa horiek irudikatzeko oso aukera ona ematen du, ez? Eta gero, noski akatzak egiten zituen, nola ez, esan nahi dut, buruz egiten zuen dena, eta justo hemen bat harrapatu dut, eta nola gure familikoa den ere aipatu nahi dut. Mira, hau da azken portu, ez? Ikusten duzia, hemen hasitzen da esaten, nola jartzen du, Mantunia. Sagardotegia hori izango zen, uste dut, okerrezpanago gaur egungo itxaropena taberna, bai? Kokatzen zate. Eta orduan hemen, joaten da itxez, esaten zen bizi den, eta hemen, hor jartzen du Santiago Altuna Mikeletiaren itxia. Eta hori justo zen, nire atxan atxona, beste aldetik, Altuna aldetikan. Eta nire atxak badaki hori etzela bere itxia. Gure atxan itxia hau zen, gaur egungo La Perla. Bai. Hori zen gure atxonan itxia. Orduan hemen, desplazatutatu bitxe edo hor, fallo bat badago adibidez. Eta, normala da, ez, olakoak egitea, eta berak ere noski egiten zituen. Gero hemen zahartu bat agertzen da, eta gero hemen, hau izango zen gaur egungo, nola da, itxaspe zona hortan edo, jartzen du dela tranbe zarraren xaia edo kotxera, ordan tranbe. Tranbiak nun bat joan etortzen ziren, eta ez dakit hemen hartuko zuten buelta, o ez dakit hori izango zen, ez? Ordan hori ere jarri du. Eta, hurrengora, zuk. Sorpresa daukagu gaina, ez? Sorpresa? Bueno, netzako sorpresa izan zen, hau ikustea. Utziko izkizue segundu batzuk irudikatzeko nondik dagoen ikusi hau. Nondik dagoen begiratua. Nondik? Itxasotik, ez da? Claro, pentsatuko zuen bezala, Maximok hartuko zuen avioneta bat, edo hartuko zuen dron bat, eta orduan irudikatuko zuen. Claro, hemen dago beste ikuspuntu bat, esaten dugu, guazen pixkat jolastea, ez? Guazen pixkat jolastea, ez dakit? Aspertuko zen, beste. Bueno, eta orduan, jolas horretan, santzun, edo informazioa ematea, nik Jaizkibel marraztu dunean, agian ikusiko zuen informazioa beak nahi zuen irudikapen horrekin ez zegoela. Bueno, kontua da, hemen daukagula itxasotik ikusita, Jaizkibel. Eta itxasotik ikusteko hortan, berriro ere, banan-banan izen guztiak,
Kontuatu zaitezte hemen marrak egite ditula. Bestean, arrokak marraztuak daude. Eta gero, hemen, batez ere nagusitzen da, baserriak beraien bideekin, eta errekak. Eta gero tartean elementu desberdinak agertzen dira. Arpeak daude, hemen arpeak aipatzen ditu, bai? Eta aipatzen ditu, era berean, txoko apataia zan, nola ezen zion, zelai batzuk, belardi batzuk, eta abar, ez? Nabarmentzen ditu, barkatu. Zuma, begira, nun gauden, hementxe, hartu, plas. Bea gurutzea, ikusten zuen gurutzea? Bueno, 50 hiriparek ekarritako gurutze handia Aristute menditikan. 50 hiripare. Fuerteko 5 kainoiak, itsasora begira. Urbegia, baten bati gustatuko zaio hau, Zerora iturria. Zerorarena. Aregia zerora egongo zen, Guadalupen, eta iturria hortzakan. Bai? Orduan, oso leku txikian berriz ere elementu asko eta ezberdinak. Eta berriz ere gaude azpikaldeko toponimo guzti horiekin, eta hemen bai nabarmendu ditugu izenen bidez Artxo, Artzu, Burkain, Zabiarri handi, Zabiarri txiki, Argorri, Xapustein, Marla, Kapelu, eta guzti horiek. Ez da kasualitatea, Maximo Sagartzen zuten gana, jende asko gerturatu izana toponimo izenen bila. Eta honekin, bukatuko genuke gaurkoz, egon gaitezke 8 orduz. Eskerrik asko. Egia esan, ez zaigu erresa egin Lupeta Bioi aukeraketa bat egitea, ze ikusi ezue eromena dela. Saiatu geana da, modu orokor batean behintzat irudikatzen zer dagoen, kontatu zate, mapa guztiak ez ditugula jarri, saiatu geana da, mapa ezberdin guztiak irudikatzen eta bertako elementu batzuk. Honek esan nahi duna da, erakusketara joten bazate, aurkituko dituzuelan mapa guztiak tamaina errealean. Eta ikusiko dituzuela gaina dira originalak. Han originala, baina 6 bat bakarrik uste dut. Eta bertan eukiko zela aukera, aipatu ditugun detaile xehetasun guzti hauetan gain, beste 1000 aurkitzeko. Uste den nahiko hitz egin degula, seguru galderak dituzuela, eta Lupek erantzungo ditu, bera da etxekoa. Orduan galderarik balin badukazue, mesedez. Hemen sagartazo asko da, igual. Badi gehiago erantzuteko moduanean. Zerbainek galdetu nahi bizkan? Ez? Sonda saldu dugu. Bai. Uste dut gandik ezetz. Egina dago, zertik gu bai jaso dugu. Guk dena badugu. Familiak badu, bineon... Uste dut gandikan ez dagoela jarria, bineon laizter jarri bako dute. Egina dago. Eta asmoa dago jartzeko, hola esan digute. Eta familiakola nahi du eta hola esan dute. Eta Jonak nahiko zuela dudik ez izan. Bai. Asmoa duzue, pentsatu duzue, ez liburu baizik eta entziklopedia bat. Honek behar du orduak eta aprobetxatuko dugu alkatea hemen dagoela, berak esan du, jarraipena izan barko lukela, netzat argi eta garbi. Eta baina ez da urtebeteko lana hau, hau da, zati izut, ez da inerraixa gero irakurtzea, irakurtzen duzun guzila 2-3 aldiz inbartuzu atzera, zertik, kostatzen da. Eta gero, dire, ez da, hitzak, nik binin zaitu gabiak, eta galdetzen ibili naiz, eta inork ez dakienak, ez da ere, eta bakarrik horrekin ja, posiluzu tesi bat egin, bakarrik horrekin. Begira, kaudanak, altxa eskuak kaudana zer dan dakizuenak. Venga, perra, altxa eskua. Bi? Bai, altxa. Zer diek kaudana, Marian Bakis? Kaudanak. Ez. Bai, ez? Lau? Kaudana. Kaudana.
Madroño, Kaudana, da Gurbitza, edo Burbuxa, Oiartzunen, eta Madroño, Hondarribin badago plaza bat, Madrilarren, ez? Baina Madroño badago hemen, bertakoa da, eta Kaudana dauka izena. Zaret, hori dira, hitzak dagoeneko galdu dianak, eta beste batzuk, Lupek esan du bezala, nik badaukat bat, norbaitek boteko dut, arkabilak. Arkabilak. Ez? Benetan, logingoet asko zobeto, esaten badia zuen zer dan arkabilak, ze honekin nabezkidea 5 urte igual. Marraztuak ditu marra batzuk, arrobia da gauza bat, ez da arkabilak, eta ditu marraztuak marra batzuk, ikusiko ez du, bai? Eta, zer? Mendian, Jaizkibelen daude, edozein tokitan. Ez da posible inbeste nitxo dutea, ez dakit. Eta kabarra patan, Kabarrak. Eta gero baita ere beste zera bat, bote bat, bai? Jartzen du, kabarra patan, P-A-A-T-A-N. Eta beste tokeen ere bai, jartzen du txalupa patan. Nola ditzen diozue? Agari nola ditzen diozue? Paba. Paba, bale, eskerrik asko. Neratxai galdetzen nion, bere geretzikien. Listo, bat gutxigo. Bat gutxigo. Bale. Baina gero, aurkitze ditugu... Eta horrela... Aurkitze ditugu horrela, ziento bat, ez? Esan, arkabilak dauden bezala, edo kaudanak zian bezala, edo eta baxakainabelak zian bezala, horiek batzuk badakizkigu, baina, bueno, beste batzuk, zalantza ditugu, tartakarekin, tartaka. Ja, baina, dute. Guk itzaldi eman dugu, ja. Eske, lan izugarria da. Bizizenean, berak nahi zituen notenak makinaz pasatzea. Nahi zuen izatea liburu itxura. De hecho, kuadernoak ez diren nola nahi aukeratuak. Hasieran ziren zera anilakin, baina gero erosten zituen lomoa zutenak atzetik, ekartzen zituen endaiatik, esaten ziren izebari joateko, nahi zuelako liburu itxura eman. Eta nola etzen nahikoa, ikusten zen eta liburu bat, nahi zuen eta hiloak jartzen zigun, ordu batzuk intugu, venga, etorri, eta makinan idazten, eta nahi zuen dena pasatzea. Claro, interminable, berari biltzen zen, beratz handi horiekin, eta makinan saiatzen zen, eta zeba bada egina. Orduan, gero, bueno, hiltzen, gero hasi ginen, claro, materiala zeon itxe batian, guk ezin genuen ura ibili aurrera atatzea, gaina ez genuen ondatu nahi. Gero, digitalizatzen hasi ginen, eskaneatzen. Ja, bakarrik eskaneatzea zen lana den, egila esati zueta. Bueno, gero, hasi ginen, venga, hasiko gara transkribitzen, gaur egungo grafiakin, ortografia, besteak ere badugu bizitza, lan ez dakiz eta eskezin da. Honek behar du dedikazio bat, eguneko egunean hortako, eta urtiak. Orduan... Benetan sinisten dut hemen egingo da ikerketa guztia, bai Hondarribirentzat eta bai Hondarribitik kanpoko beste askorentzat ondare badala. Eta hau, inbertsio bada. Ikerketa honetan inbertitzea. Inbertsioa da, ze ezagutza asko dago eta informazio asko dago. Eta ikuspuntu desberdinetatik egin barko litzateke. Nik ez ditut ikusten gauza asko, beste pertsona batek ikusiko ditunak eta kontrakoa. Baina uste bai dela, etorkizuna bide egin barko zerbait. Beste galderarik, segura daukazuela. Bota, bai. Hau noizbait egitatzen baldin bada eta hor esan dutena, enziklopedia bat egiten baldin bada, nik eskatuko duke egitea eskerriak, eskubiak, berdintzait, dagoen bezala, eta beste aldian, euskera batuan edo euskera batuan. Baina ezin da, altxor guzti hori hizkuntzari dagokionez ezin da galdu. Beraz, dagoen bezala idatzi beharko litzateke. Eta noski, gero zerbait gauza ulertu izateko, euskera batuan jarri beharko. Bai, ulertzen dizut, gaina esateko modu batzuk, eta badaudenik, esaten dizuet, 13 urte amaizkit, 14 Hondarribin bizitzen, idazten duen moduan, egia da, bai, gramatikaliki edo esamoldeak eta bar, oso aberatsa dela. Orduan, ulertzen dut, euskera baturako aldatze hortan, galdu daitezkela beste hainbat informazio galdu daitekela. Bai, eskerrik asko. Noski aipatu da, Euskadiko Artxibo Historikoak publikatu nahi dituela. Gaurko urratsa hasieran esan dudan bezala, herriari erakustea lan honen existentzia, armairu batetik pasatu zen artxibategi batetara, eta orain
jendaurrean ikusteko aukera badago eta hori zen baliatu nahi genuena. Hau guztia zabaltzeko, noski urtetako lana da, zabaltzari gabe. Bilduma batean jasotzea lan hau egia da, bere handitasunean ikusteak daukala baita ere kristoren inpaktua, ez? Eta ez dago libururik, horrelako marraztea jasoko dituenik. Baina bai iruditzen zaigu oso importantea dela ezagutaraztea Maximo Sagartzazuren bizitza, nolakoa zen, eta herriari utzi zion ondarea ere, ez? Marrazten zituela 60 urte beranduago, horrelako xehetasunarekin herriaren osotasun osoa, ez? Eta hori, Iñakik esaten zuen bezala, ulergaitza egiten zaigu, niri behintzat ulergaitza egiten zaigu. Asko dago esateko, baina ez barrekoa. Emango dugu itxiera ongi egiten bazaizue, ezagutu zure iria programa, 2024 programa honen zikloari, eskertuz, zikloan zehar, 6 hilabete hauetan parte hartu duzten guztioi. Teknikariei, ziklo hau ezingo litzateke gauzatu teknikariek jartzen duten mimorik gabe, eta datozen 6 hilabetetan emankorra izango da 6 hilabete hauetan egindako lanketa guztia. Eskerrak Maximoren familiari, Iñakiri, Arrantzadiri, Ramon, zurekin izandako bilerak ez burutuko ere ezinezkoa izango zelako. Bai Islari, bai antolaketan agitutako guztiei mila esker eta espero dut zikloak jarraipena izatea datorren urtean ere. Eskerrik asko guztiei eta